Sabeleko mina izan zen lehenengo sintoma. Larrialdietara behin eta berriz joan zen arren, ez zuen diagnosi garbirik. Mediku froga ugari egin eta gero, susmoa zuten obulutegietako minbizia ote zuen. Hortaz, presaka ebakuntzarako deitu zioten. Baina etzen minbizirik, ustekabeko bakterio batzuk baizik. Orduan jakintzuen Winnik zertzuen, birikez kanpoko tuberkulosia zuen. Kirurgiaren ondoren begiak ireki nituenean, minbizia etzela esan zidaten. Fizikoki izan banu gainean salto kasiko nintzatekeen. Pozik nengoen minbizia etzelako, tuberkulosia baizik. Pentsatu nuen, tira, honi bai. Honi aurre egiteko gai naiz. Tuberkulosi ohikoena biriketakoa da. Hemen, eskuineko birikaren goiko aldean aldaketa tipikoak ikus ditzakegu. Baina tuberkulosia gorputzeko beste atal batzuetan ere ager daiteke, sabelaldean adibidez, Winniren kasuan bezala. Ohikoa izaten da baita ere lepoko gongoil linfatikoetan eta hezurduran. Jendeak geroz eta gehiago bidaiatzen du munduan zehar, eta tamalez, bakterioak ere haiekin doaz, tuberkulosia mundu mailako arazo bihurtuz. Europan azken urteotan tuberkulosi kasuen kopurua nabarmen txikitu den arren, oraindik ere herrialde eta hiri askotan presente dago. Urtez urte, tuberkulosi gaixoak gutxituz doaz Europan. Hala ere, 2011an 72.000 kasu izan genituen, eta 5 batek birikez kanpokoa zuen. Gure datuen arabera, birikez kanpoko tuberkulosia ugariagoa da tuberkulosi gutxiko herrialdeetan. Diagnostikoa berandu jasotzea ohiko arazoa izaten da. Hasieran, tuberkulosia den susmorik ere ez delako izaten, eta ezin da bakterioa topatu, ez bada, berariaz bilatzen. Birikez kanpoko tuberkulosia ez da azterketetan aintzat hartzen ez delako kutsakorra eta gaixoak ez duelako gaixotasuna zabaltzen. Gainera, gure ikerketen arabera, tuberkulosi kasuak gutxitzen ari dira, baina ez birikez kanpokoak. Anonimatuan egon nahi duen emakume italiar honek gogoan du bularreko antura bategatik joan zela medikuarenera. Hainbat espezialistaren eskuetatik pasatu ondoren, ospitalera eraman zuten azterketa kliniko sakon bat egiteko. Lehenengo PET bat egin zidaten. Ondoren ordenagailu bidezko tomografia bat kontrastearekin, gero ekografia bat eta azkenik biopsia bat. Aurrekoetan ez bezala, azterketa histologikoa egin zidaten eta mikrobio kultura bat ere bai. Bakterio kultura ezinbestekoa izan zen behin betiko diagnostikoa lortzeko. Biriketako tuberkulosiaren kasuan, laginak erraz lortzen diren bitartean, birikez kanpoko kasuetan prozesua ikaragarri zaila izan daiteke kokapenaren arabera. Bakterio kultura ezinbestekoa da, baina 6 astez luza daiteke. Laborategiko analisiak eginda, azkenean jaso zuen diagnostikoa emakumeak. Ikaragarrizko ezustekoa izan zen, ez baitzen itxaroten nuen gaixotasun mota. Gainera uste nuen tuberkulosia biriketan soilik agertzen zela eta ez gorputzeko beste atal batzuetan. Sekula horrelakorik entzun gabe nengoen. Gaixotasuna etzen hasieran diagnostikatu, tuberkulosia hasieratik baztertu zelako. Eta ez da harritzekoa, Italian oso eragin txikia baitu gaixotasunak. Eta gaixo honen inguruan apenas ezagutzen den beste kasurik. Si vedono rarissimi casi di tubercolosi ed in particolare quando si passa al Gainera, birikez kanpoko tuberkulosia izatean, are zailagoa da sintomen eta gaixotasunaren arteko loturaz jabetzea. collegamento fra la sintomatologia e questa malattia.
Dena dela, diagnostikoa prozesu luze baten hasiera baino ez da. Tuberkulosiaren tratamenduak normalean 6-9 hilabete inguruko iraupena du, eta gaixo batzuek ez dute toleratzen. Botikak hartzen 3 hilabeten eramatzanean konplikazioak izan nituen. Sabelean zornezorroak izan nituen, absesuak. Eta haientzat botika gehiago hartu behar izan nituen, pilulak eta baita injekzioak ere 2 egunean behin. Tratamenduan arazoak ohikoak izaten dira, eta bertan behera utzi beharra ere gerta liteke. Europan, gaixoen 174 baino ez du arrakastaz burutzen tratamendua. Diagnostikoa zaila da, baina tratamendua ere luzea eta neketsua da. Eta badakit hori arazo bat dela paziente askorentzat, esaterako Winnirentzat. Osasun zerbitzuen aldetik laguntza handia eman behar zaio gaixoari aurrera egin dezan, eta nahigabea gainditu dezan. Bi gaixoek gainditu dute gaixotasuna, eta birik ez kanpoko tuberkulosiaren historia luzeak amaiera zoriontsua izan du. Hala ere, batzuetan orbain fisiko eta emozionalak geratzen dira. Gaixo batzuek estigmaren beldurrez ez dute hortaz hitz egin nahi. Beti pentsatu izan dut jendeak jakingo balu esamesak hasiko liratekeela. Begira gaixori dago, seguru kutsakorra dela, isolatuta egon beharko luke eta horrelakoak. Beraz, ez diot inori esan. Baliteke isilpean gorde izana nik neuk ezin izan dudalako inoiz onartu. Onartu izan banu, ez litzaidakeen inportako besteek jakiterik. Emozionalki ez dit niri bakarrik eragin, familia osoari eragin zion. Aurrei, senarrari, gurasoei, aitaginarreba eta amaginarrebari, kalteak pairatzen dituen multzo handi bat dago. Gogorra da, oso gogorra izan da.